Kaixo? Kaixo. Zer moduz? moduz? Ondo, Gauza hementxe. gehiago ezagutzera etorri gara, ez? Dena omen dakizu. Bueno, dena ez. Eta ermitxaren ingurukoak eta jakiteko zuregan etorri gara ba? 1978an zuta bat egon zan, bandalo batzuk etorri ziren, eta ermita deusestatu egin zuten. Hemen egon zan abada, eta abada horrek herrira joan zan, Bermeora, eta eskatu zuten laguntza. Eta gaur egunean oraindik jarraitzen dute bolondresak, eta eurei esker mantentzen dute eliza, eta ikusten duzuen moduen eurek mantentzen dute moduan. Hemen ermitxan elementu asko daude, barkuak eta denetari dago. Elementu asko izatez hasieratik zeuden, ez? Honek dira ez botoak. Benetazko itsasontziak maketak eginda, eta ekarten zuten ona, basalizara, vapor horrek edo itsasontzi horrek San Juanen berenkapena izateko. Baina arrantzalez gain, herritarrak ere etortzen dira beraien promesak eta egitera, ez? Bai, hori gehien bat San Juan egunien, gaurko egunean. Gaurko egunean. Bai, ez dakite ikusi baduzuen bidetik edo lan jentia datorrela hortozit. Nik bai, ikusi dut. Batean bat ikusi dut. Bat ematuzu bai. Pertsona horrek San Juani aurretik promesa bat eginda dako. Duen, promesa hori kumplitzeko, bazte etorten da hortozik, Bermeotik oinez San Juanera. Gora arte. Gora arte. Gaurko egunez. Nik, aparte, perkamanet dukin joten hauntzek urte batzuk, bizotzeko mondozten, da esan duten ordorik ona, San Juan initzako santo bat baino gizau da, da etorten nahi oinez ikusten da moduen, berari izkatuten eskerrak, hamen nago lakon bizirik, da aparte lagunek, da kotezenak ospitxaliz eta berari eureri lagundutek. Nire itxegazan lanik hasi duten, eta lan egiten du gurbazu oso erreskatu, promesa modure. Da beti dako zule zerreskatu. Hori beti dau. Eskarrak emoteko beti dau, bai, zerreskatu bai. Baunotxik, imetarik. Hau ez. Netxien ez dago nori oiturien, niretzin bai.